Jakin minek buztaturik erabaki nuen euskaraz ikastea. Eta fuertea iruditu zitzaidan hizkuntza debekatuta egon izana. Eta aukera izan da, hasi nintzen ikasten. Eta gero engantzatuta gelditu nintzen. Gauza asko, euskarazko literatura irakurri ahal izatea, euskal kantak ulertu ahal izatea, eta euskaldunekin hitz egin ahal izatea. Baizera, ze ez dela hain zaila. Tira, arreta jarrita eta lotsa alde batera utzita berez sartzen zaizu pixkanaka hizkuntza. Aurrera txalupa eta jarri kantatzen. Badago zurekin kantatuko duena.